Eta ostegun gizena iritsi da. 2019ko otsailaren 28. batera Tolosako inauteriak hasi lertu pizteko eguna, garaia iritsi da eta hori, helarazi nahi dizuegu irudi hauen bidez eta gaurko emankizun honen bidez eta orain gauden tenorean gainera, orain gauden ordu partean gainera, ja txupinazo usaia bera ere oso gertu daukagula. Gertu, eta honen bestean, arabidean, inauterietan barrena gidatuko zaituztegu, gaur alako zertzela atxo batzuk emanez. Egunon, eta ongitorri guztioi Tolosako inauteriak.eus bidez emankizun hau jarraitzen ari zareten hoi, berdin baita ere gaur eitb.eusen edota Tolosako udalaren tolosa.eus webgunaren bidez bat egiten ari zareten hoi emankizun honetara. Bueno, eta esango dugu, ze hau gerora ere maiz eta asko sarri ikusten da, bada YouTube kanalean ere ikusten gaituzuen guztioi ere, berriz hau bizitzen ari balin bazarete, prestatu, beste behin zergaitik ez, olioipurdiak bixi jartzeko. Ez direlako asko falta, gaur ja hemen festa Tolosan abiatzeko. Gu Tolosako udaletxeko batzar aretoan bertan bilduta gaude, paregabea den set bat, bertatik lertuko baita festa, baina festa ez da hor bakarrik egiten. Festa Tolosan barrenaia barreiatuta dago, ze gaur bestak beste, badakizue ondo jakin, Kabialai korporazioak hartzen duela nolabait ere Tolosako agintea eta horren berri kontatuko dizuegu beste hainbat sorpresez batera gaurko emakizune honetan. Goazen beraz, kalera, handago eta saltxa, handago eta dagoeneko txispa, seguru nago, eta horretarako Helene Arandia prest, gainera zer, eta bertako kontakizunak protagonistekin batera kontatzeko. Egunon, Helene, konta iguzu? Egunon, urtero inauterien, txupinazoen aurreko momentuen jarraipena egiteko toki estrategiko batean kokatzen gara, plaza berrian gaude aurten ere, zergatik bertan kokatzen delako batetik Kabialai elkartea, bestetik inauteritako korporazioa, baina baita aurtengo txupinazan parte hartuko duten gonbidatu bereziak ere. Nor dira? Kontua da aurten Kabialai elkarteak bideo bat zabaldu zuela orain dela 5 egun, eta bertan, jakin izan dugunez, aurten Gabonen eguberrien ondoren, 3 erregek erabaki zuten Tolosan gelditzea euskara ikasteko. Nola? Euskaltegi batean, eta zenen laguntzarekin, Olentzeroren laguntzarekin. Ikusiko dugu beraien helburua lortu duten ala ez, saiatuko naiz orain tarte batean harrapatzen eta esango dizuet. Ikustagun bideoa. Ni Olentzero naiz. Ea hurrengoa. Ni Alkate jauna naiz. Ni Melchor naiz. Ni Gaspar naiz. Gabon, Andoain. Ni Tolosarra naiz. Ni Aho bizi naiz. Oso ondo. Ni Belarri prest naiz. Ederki. Ni Ahozabal naiz. Hori da. Gabon, Andoain. Gora Tolosa. Gabon, Andoain. Ni euskalduna naiz. Ni Kabialaikoa naiz. Ni erregea naiz. Ni ere bai. Ni errege dira Gabon, Andoain. Oi, ondo tate? Zer nahi du? Alolito txin? Horrebilako ningo txun pikat bat? Aurrekari bat. Horixe da nolabait ere gaur Kabialai korporazioak ekarriko digun sorpresaren aurrekari bat eta aurki udaletxeko pleno aretotik eta bati bat balkoitik bertatik bizituko duguna eta ordezkotza badakizuen nori egiten dion hemen eta aldamenean daukazue Tolosako jarduneko alkatea, 12 aurrera hori nolabait ere alde batera utziko dena. Olatz, peon, kaixo Olatz, egunon, beste behin. Inauteri hasteko dagoela eta denak pixi poztuta eta alaituta bai eta denok baita ere zaiak Kabialaikoek ze sorpresa presatzen diguten ari dira berriz ere. Mikrofonoa, hortxe Olatz, horixe. Bai.
ari dira, esaten arekinen. Bai, bideoa ikusi nuen, oain dela egun batzuk, esan nuen, bueno, erregeak izango ditugu balkoian seguru, eta hortaz abartze seguru beste sorpresaren bat ere izango dela, hemen gaude danak zai noiz iritsiko. Bueno, momentu bat amintzat hori xe, txisparekin eta ja, alai, ez? Ostegun izena hemen da. Hori da, hemen da. Otsailaren 28 batera eta kalera goaz berriz ere, Elena Arandia ikusi duzuen nola zegoen Kabialaiko korporazioarekin, korporazio hori ja, kalean badatorrelako udaletxera. Bai, kalean nago eta harrapa ditut dagoeneko hiru erregeak eta Olentzero. Olentzerok egin ditu irakasle lanak eta bueno, konta dezala beak pixkat helburua bete duten, euskara ikasi alduten behingoz edo zer pasa da? Bai, helburu guztiak bete dituzte eta primeran daude. Gaurko egunen behintzat nik uste, maila soberan emango dutela. Bueno, Meltxor hartuko dut, lehenengoa delako izenetan. Zer ikasi duzu, Meltxor? Bueno, euskeraz pixkanaka hitz egiten, ulertzen, eta laizter egara aurkeztuko gara, hiru erregeak. Hiru erregeak? Hirurak. Oso ongi erakutsi digu euskaraz Olentzerok. Oso ondo. Bueno, eta Baltasar harrapatuko dut orain, ez dakite zertarako etorri zarete orain Txupinazoko balkoira? Jendeari katu egiteko, eta mutu emateko, eta gotokia partitzeko, eta hola, tu ondo portatutza? Bai, ni oso. Tolosarrak beti ondo portatzea, gero inauteriak ondo bizitzeko. Jarriko zut ikatza pizkatutako, Baina ikustetu eukerat, bastante ondo, Gabon, andoain, ondo. Bueno, ikuste duzu hemen umorea ez dela falta. Ez diet minutu gehiago lapurtuko eta korporazioa kokatuta dago kalean barrena plazaztarrera bidean jartzeko. Ni ere beraiekin jungo naiz eta joango gara hitz egiten bidean. Ados, eta primeran, Elena ikusi duzu plaza berrian oraintxe bertan korporazioa, Kabialaitik bertatik ere abiatu eta txarraka lehen esan duguna udaletxera etortzeko. Ze gozamena Olatz? Gauza azkenean horrela hasten da, ez da denok irriparra gainetik kendu ezin da. Kendu ezin da, gaur egun magikoa daukago herrian, goiz-goizetik urdiritasuna, plaza betetzen ari da, eta nik uste inauteriak momentu magiko asko ditu eta hau da horietako bat. Momentu magikoak, baina lana ere atzetik egoten da, eta ez du orain tonu gris hori hartuko, ze lanak bizkar gain zaundia eukitzen du, baina lana ere gogotik egin beharko duzu. Bai, lana hilabete batzuk atzea ja badaramagu inauteriak prestatzen eta egoki atera izateko, neurriak hartzen eta bilerak egiten, eta bai, lana bada, baina merezi du benetan. Eta orain munduratzen ari gara, Olatz, gaurko klimaks hauxe, ez da, geure emozioa hauxe, batera eta bestera erakutsi nahi dugu, ikusten ari gara irudietan bertan dagoeneko ja, nola arrimatzen ari den, plaza zaharra, alegia udaletxe aurrera ja pixka-pixan nola girotuko den, jendez nola beteko den, plaza berritik ateratzen den ari da korporazioa, une oso politak, une oso bereziak, eta elkarbanatzen ari garenak, gainera gaurtik hasi eta datorren aste artira, eta zergatik ez, austerrera, aste azkenera begira ere, oraindik festa asko luzatuko dugulako, eta berezeki ondo gozatuko dugulako. Badakigu jakin, sare sozialetan barrena gaur nahi duzuela geurekin parte hartu, batekin horretarako badakizue, traola hori, hashtag hori erabilizazue, Tolosako inauteriak. Aurretiaz, dagoeneko Olatz, bada, herritarrik geure emankizunaren berri jakin eta galderarik ere luzatu nahi izan duenik, banan-bana haiek hartzen hasiko gara eta horrekin orain Kabialai udaletxera etorri bitartekoak osatuko ditugu. Berriz diot, Kabialaikoekin batera, Kabialaikoen Tolosako inauterietako kutxuna, horitxo, sorpresa, hori guztiak aipatuko dizkizuegu, baina gatozen, alkateari, Olatz Peoni eginiko galderen berri jakitera. Hola, Olatz. Yo te quería preguntar que desde que estoy por aquí, estoy oyendo por la calle que hay mucha gente que se ha quedado sin entradas para los toros y si puede haber una posibilidad de plantearse un plan alternativo para toda la gente que se queda sin entradas para los toros por las tardes, sobre todo para los niños. Kolegiles hemos topado, esaten dena ez da, Olatz,
Zezenetako sarrerak ez ma buru uste sortu duten, ez Bai. dakit azkenako oraindik ere soluzio definitiboekin gauden edo nola zabiltzaten? Bai, asko. Egia esan, zezen plazak segurtasun neurriak direla eta mugatu behar izan du da azken urte hortan. Segurtasuna tarteko baldin bada horrez dago aitzakirik, mugatu behar izaten da eta sartu nahi dugun danak ez gera sartzen, ez da. Hizketan aritu gera, landu beharreko kontua da, baina aurrera begira bazen edagaki pantalla batzuk ezin ote ditezken jarri kanpoan baita ere. Bueno, planteatzeko gauzak dira, baina egia da, kontua da segurtasuna tartian danean ezin dela neurri gogorroak hartu besteik ez dela gelditzen, ez? Eta jarduneko alkateak esan dori, Eskabialaiko korporazioak apuntatu, detailetako bat edo zergaitik ez iragokizunetako bat izan litekena. Bide bat ez, hor Ruta Ortiz ikusi dugu. Goratzen naiz, orain atzera urte bete, egin genituela alako konexio batzuk munduan barrena dauden Tolosarren artean, eta bat Rutzen, Alemanian zegoen, kolonian okerez palimanago, eta orduan esaten zigun nostalgiarekin bizitzen zuen inauteria. Aurten hemen da, antza, eta txikiarekin gainera daki dela, eta hemen bizituko du festa hori guztia. Hau esan da, kanpoan zabiltzaten guzti hori, eramakizuna jarretzen ari zareten guzti hori, geure agurrik beroena hemendik. Bueno, gatozen, oraindik ere galdera desente gehiago badaude, bestelako gai batzuen inguruan, olatzentzat galdera gehiago ikustera. Kaixo, Latz, nik jakin nahiko nuke Aberrin Auteritan zeatik ez dian etortzen musika talde potentek, adibidez Berritxarrak edo Gatibu. Bai, nik uste dut Inauteritan musika nagusiena txarangana dela, eta gero antolatzen diren kontzertuak, txoznak antolatzen dituzten, gazteak antolatzen dituzte, eta arrakastatxoak izaten dira. Baina, bueno, iradaukizunak botatzea ona da, eta agian San Juan eta San Juanari begira zergatik ez, horrelako kontzertu handi bat. Kartelburuak ekarri eta bingo. Saltxao. Hori eta guztia ipatuta ekidin ezina da, urtengo beste gai beroetako bat, eta hartu diren neurriak ez da, musikarekin, lotu musika eta zaratarekin, elkarbizitzarekin, olatz? Bai, azken bi urte honetan, azkeneko bi urtetan, inauteri pasa eta balorazioko bilera egin direnean, zarataren gaia behin da berriz errepikatzen da, eta bada gai bat, danak bat gatozena, eta da zaratak hartu du neurria, nolabait jetxi beharrekoa dela, ez? Eta erosoa izan beharrean, azkenean bihurtu dela deserosoa herritarrentzako, herritar askok komentatu digu zarata hori ez dela jasangarria ez bisitarientzat, ez festaz gozatu nahi dugunarentzat, nolabaiteko neurriak hartu hartzilera hori jesteko. Eta hori da, aurten saiatuko gerana pare neurri hartuz, frogak egin behar dira, baina bai da oso presente eukitzeko gaia. Inauteri guztiek elkar bizitza izan dezaten, eta nola horrekin lotuta izan liteke, akaso ondorengo herritar honen galdera hau? Kaso Latz, galdera bat egin nahi dut. Noiztik noraino askatasuna daude jaietan. Mila esker, ondo pasa. Askatasunean? Askatasunean. Inautariak badira, ez? Askatasun egunak bezala izendatuak askotan. Nik uste dut, bakoitzaren askatasuna oso esaldi entzuna da, baina bakoitzaren askatasuna amaitzen dela bestean askatasuna hasten da lekuan, ez? Eta errespetuaz oinarritutako festak izan behar direla. Askatasunez, baina errespetuz baita ere. Ze ondo. Bueno, galdera hauek guztiak interesgarri dira, oraindik beste galderatxo bat ere badaukagu, hori ere ikustezagun, eta pusemusanaka ikusten ari zarete. Ja, udaletxea atarian dauzkagula kabialaikoak, alegia hau udaletxea barrua aldetik bertatik ere, gaudeneko lekutik, ari daia beste tonu bat, beste giro bat hartzen. Goazen beste azken galdera batekin. Gazte guztiek ite duen galdera da, ze baurten ezin jarri karrozak triangulo, betian jarri janitik. Gaina, pentsatzen dugu, erabaki txar bat izan dela, ze jarrien tokitan nola separatuta gauden, uste du jende gehioi molestatu ezakegula, denak batea jarri beharren. Mutilek. Ez dut oso ondo entzun galdera. Karrozak eta azken batean aurten ere, dagoen beste berrikuntza da nobedade hori, ez da, lekututa daudela denak guztiak, eta karo, ezin denen atxekinerako izan, zenbaitek lekua akaso oso aproposia dela, baina beste zenbaitek berriz eta mutilebek esaten zuten hori, ez zaila nonbait oso asko gustatu, oso iruditu tokatu zeieneko toki hori, leku hori. Horregatik egiten da zozketa, ez? Zozketa bat egiten da, eta zozketa iganderako eta zozketa astearterako. Modu horretara, leku jakin batean tokatu zaiona igandean, agian beste leku hobeago bat tokatuko zaio asteartean, ez? Baina da bilatu dugun modua alik eta ondoen antolatzeko, ez? Proposamenik bali dago, gu prest jasotzeko.
Bueno, Olatz, eta orain nik galdera luzatuko dizut, udal ekipoa, team, taldea, prest dago, ja berriz ere udal arduren aldetik inauteria hauei berea emateko? Bai, prest, erabat prest, eta ikusten ari nahi gaina kabialaiko jendea badagola hemen, hauek bai daudela prest, Aitor. Prest, kalean ere ikusten ari zarete, giroa nola daukagun, dagoeneko ere plaza, zaharra, jendez, gazte jendez, ari zaigu ja betetzen, atontzen, eta gu hemen gaudeneko honetan, hau set txiki bat da, set txiki bat batzararetoan, eta batzararetoan bestelakoan hause iruditan dagoazen hori ari da gertatzen. Prest honen bestean baita ere Olatz, esan barko dugu oraintxe, erreleboa emateko eta honen bestean bat, aurtengo korporazio honi, beste behin, Kabialaiko korporazioari, txanda hori emateaz batera, bi Tolosako kutxun berriak, aurten ere oso bereziak direnak, omentzeko. Bai, leheno komentatu dugu ez, olako momentu kutxunak izaten direla, kutxunan izendapena bada horietako bat, eta aurtengoa gainea bereziki danak eta danak dira, baina aurtengoa baita ere, zainago eta desiatzen gainea momentu hori iristeko. Bueno, hitza hunditak esango dizut, herria zure zai daukazu, beraz Olatz, eskerrik asko, orain hemen horrela geurekin egotegatik, eta geure partez, omenduei dagokien gorazarra egiezu oraintxe, gore inauteriak eta ondo ospatu, inauteriak Olatz. Mila eskerra Aitor. Hementxe, Olatz Peonen alkatearen beraz hitzak geurekin bildu den honetan, eta orain, barixe, ark mikroak, aurikularrak eta utzi eta txikitaka egingo du bidea, azkenean 10 pauso izango dira, baina batzar aretoko burutza horretara non une batetik bestera omenaldi berezi bat bizituko dugun. Bitartan kalegiru ari gara ikusten, japuxkanaka nola gorpuzten ari den hor plaza. Gero, aipatuko izkizuegu, tartean badauzkagulako alako kikuak aurten eta inauterietan zeuok ere, nolabait ere, interaktibo izan zaitezten. Badago alako papin mutil neska bat, opari itxuran agertuko zaiguna. Tolosako komertzioen eskutik eta datorrena, eta hori horitxo izango da. Gero, emango izkizuegu zertzela batzuk horri buruz, baina badago hortartean, ari nolabaiteko argazki eiza egin ezkero, gero sariak etorriko dira. Baina esan dako horiek, gero aipatuko izkizuego orain bitartean, eta esaten ari ginena, bata, hau, da irudia oraintxe, kalea, plaza zarra, hemenik oso gutxira barru, ordu ere diskase barru, bum, lertuko den giro horretara begira jarrita, eta bestea berriz, hemen ikusten ari zaretena, berriki, Helene Arandiak elkarrizketatu ditu eta ari ziren bere lokaletik ere kaletik barrena udaletxera arrimatzen Kabialaiko korporazioko kideak eta hauekin batera aurki ikustiko dituze beste protagonista berezi horiek. Protagonista berezi izaten ari gara, aurten Kabialai kutxuna, aurten Tolosako inauterietako 2019 kutxunak izendatutako lagunak esango dugu edo pertsonaiak esango ditugu. Aurki, ezagutuko ditugu, da aurretik eta publiko egindako kontuak badirela, baina nahiago gaur eta irudietan behin agertzen direnean eta ekitaldia egiten denean, hortik aurrera erakutsiko dizkizuego. Aipatzen ari nintzen, oraintxe kalea nola ari den horra atontzen, berdin ere hemen batzararetoa nola ari den betetzen, kontxo, hause, oraintxe ja inauteri giroan ari dela ja pizten Helene Arandia ere, bertan, saltxan batean, izan bestean, bitz egiteko, oraintxe ja korporazioa bere ekitaldia hastear dagoen honetan, Helene, hortxe ikusi dugu, batetik bestera guruzatzen, kalean nola dagoen, ez da orain entzuteko moduan dagoen, eta kaleko giro horretan norbaiten testigantzarik ere hartzeko moduan zauden, Helene? Nagoni. Esan Helene, ara, ze kuadrilla politia hor. Bueno, ikusten ari ginen hortxe bai giroa bai, eta oraintxe une batetik bestera hasiko dena, eta hori orain ja, hemen izango da geuretzate ardura nagusia, korporazioak, Kabialaiko korporazioak, udaletxeko batzararetoan, egitekoa duen ekitaldia. Entzun, ikusi, eta hunkitu gaitezen. Batzararetoa, ikustazu, aldenik alde jarrita batzuk eta besteak, eta une batetik bestera, hori, esan dako omenaldi horri, Tolosako kutxuna izendatze horri ekitaldiaz egingo zaioa
gorpuztea bera eta ekitaldia bera aurrera eramango da. Gero etorriko da noski, behin Tolosako kutxunak izendatutakoan haiei gonbita luzatzea, haiek etorriko dira udaletxe balkoira eta hau ikusiko dute. Orain irudietan daukagun kolore hau ikusiko dute. Ai, detailea da, txilabak nola berriz gailentzen ari diren. Eta hori da oraintxe gazte jende honek islatzen duena, Plaza Zaharran islatzen duena, eta une batetik bestera, eta gero behin ja, esan da bezala, korporazioaz batera, kutxunak Zuziriraren bueltan, balkoi erdian biltzen direneko une horretan bertan, lehertaraziko duten hori gau eguerdiko 12etan izango da, bete-betean hasiko den festa izango da, ordu horretatik aurrera, eta hemen segundo kontatu eta erakutsiko dizuegu hau guztia nola lertzen den 2019ko Tolosako inauteria otsailaren 28. honetan. Batzuek zai orain eguerdian noiz hasiko 12etan. Beste batzuek dagoeneko aurreko lanak eginda. Alegia, bart, asteazkenetik ostegunerako gauerdian eta dagoeneko 30 marka urtetan nola bitere egonkortu den usadio bezala, geroz eta jendetsuago den usadio bezala, egin dute txupinazoa, bai, bart gauerdian eta osteguneko ordu txikietan, lehen txupinazoa, lehen txaranga hotxak dagoeneko Tolosako kaleak girotu dituzte. Gainera, eta hot txikiarekin bate baina gehiago esan duela gaur, goiza edo gaua luzatu zaiola. Ez dakite, hor daudenen kasua izan liteken edo ez, nago ni ez, hauek fresko datoz, baina hemendik une batetik eta bestera ikusiko dituzu denak salto betean, hau guztia hau ospatzen. Eta zaudete, orain emankizun honetan bete-betean, ze badakizue urteroko sorpresa atseginenetako bat, grazia handieneketako bat izango dela, Kabialai korporazioak ekarriko digun pregoiaren irakurtzea. Pregoi irakurka eta horretan dagoeneko pistak ikusi ditu zein diren, geurekin dira errege magoak eta olentzero eta errege magoak, euskera ikasketak egiten, euskera lezioak hartzen aritu eta gero, pentsatu nahiko nuke, gaur eta balkoiko pregoi horretan horrek izango duela indarrik eta nagusiena. Bat plazako giro hau, bestea berriz udal batzar aretoko giroa ari gara hemen ikusten, eta udal batzar areto honetan, Kabialai korporaziokoak geroz eta atonduago hau guztia hasteko eta esan da bezala kontakizuna egiteko. Itzaspertuan ari gara bai, egia da, hemen geu. Baina gaur ere beste detaile bat badago hemen, zera Kabialai korporazioaren izenean, geroz eta inkorporazio gehiago dago, hau azkenean bizilegea da, eta bateko eta besteko gazte jendea sartzen ari da, tartean txanden batek ere badaude, korporazio horretan, eta aurten berezeki neskak protagonista, eta horren testigantza ere, behin orain astear dagoen ekitaldi hau amaitzen denean, izango dugu hemen bertan geure gaurko Tolosako inauteriak set honetan. Berdin, oraindik ere diot, eta hau guzti hau ikusita, hemen dagoen jendetza hau ikusita, eta ikusita, ez errez, 12etarako 20 minutu eskase falta direla, otsailaren 28 honetan parte hartu nahi baliduza geurekin, egizue. Hashtag traola hori Tolosako inauteriaken bidez. Batzarraretoan, oraintxe bai, ekitaldia hortxe dauzkatzue. Xabier Garikano, aurretik dela, atzetik du Txepe Agirrezabala eta Urrutia Zuandu Garikano, beraiek dira, 2019ko Tolosako inauterietako Kabialai kutxunak. Ikus eta entzun dezagon, orain bai, ekitaldia. Ninguen, eta hauek ere irakarria zaukaten, baripat Xabierrek, ez da, eta ala itartzen dute, konpartxa honetako harima Xabier izan duela, horrek usan duzue. Xabierrek nagoni jantzi hori atera zuela gondolaren batekin eta hori Ibaian barrena ibili zen gondola batekin. Aldamenean, Txepe, ozera Txepe ez, aldamenean Juanlu, Garikano, gazte itxuran eta gazte ikur horiek eginez. Eta Txepe Agirrezabala hor baita ere Xabierren eskuinetara. Kabialai kutxuna izendapenan, gurekin ditugun zaldunita taldeari dagokio. Letxukaldeko zalandutegi batean du sorbera zaldunitak.
Antonio Garoikanon gaztetatik bizi izan duen inauterietako mina. Eta Maria, bere emaztea, 6 seme-alaben ama eta postura zenak. Xabierri txantxo jantzien egiten hasi zitzen dio inauteriak etorri horretik. Bere anaia gazteari ere giroa txikitatik hasi zitzaion kutsatzen. Eta honela, pizkanaka, Garikano familian zen giro bakaliz, ere taldetasun honekin arte zen. Talgo bezala egin duten lehen mantxurrak, edota Xabierrek dioen bezala ipomenian, 1989an, Jose Cabrerarekin askotzale bat izan zen, Nafarroako aldarik gara. Garai hartan klasikoa artetik pasatu zela, aprobetxatu, hain ibili ziren goian kantari eta dantzan neurterietako euskara batean guztien. Ondoren, Juan Carlos Donostibi eta Txepa Gurtzalarekin etorri ziren beste hainbat txikozenak. Zoologikoa, Jurra taldea, Joseli eta Kontxirekin restaurantea, Markua, Giganteak, Baserritarrak eragu eta Santagela bezalakoak. 1990 urte inguruan, Iparragirre zinearen jaleak inauterietan euren trasteak gordetzeko tokia eskaini zien, eta aukera aprobetxatu urte luzetan Iparragirre arterian izan ditugu ikusgai. Han ikusi ahal izan ditugu euren beste hainbat atzenda Luis Astiazaran, Marcos eta beste hainbat lagunekin. San Franciscotik etorritako eskontzak, Tupel konpontzaileak, Triki Festa eta abar. Urte honen inguruan, Xabierren anei gazteak, Gaultzaundi abestiaren honako estrofa hartu, entierroan nahi dut egitea, bigarreneko klasean, lau zapatari erematea, nahi dute berritairen, otan aragazuan, espero kalean, sobrekaman balkoitan. Bere biziko telak sortu zituen eta txukun letxukaleko balkoi guztietan jarri zituen. Orduezkero, Tolosako balkoietan ageri diren koloretako trapuak ezagunak zaizkigu. Eurekin, inauterien etorrera eta bizipena erakusten dugulako Tolosarrok. Taldea pixkanaka txikitzen joan zen urteen buruan. Batzuek zeruko bidea hartu zutelako eta besteek, arrazoi ezberdinak direla medio, ezin izan dutelako inauterietan egon. 2012 urtean, gondola batean izan genituen Oria ibaian eta azkeneko 2018 urtean San Francisco inguruan Kasianoren abestiak abesten. Xabierrek ez du inauteririk aldu, 1997 urtetik, soldaduzkaren urtea bakarrik. Eta Zaldunita taldearen bihotza izan dela aitortu digute taldekideek. Gure aldetik, inauteriei emandako tipokeriak eskertu nahi genizkieke, euren abesti, imaginazio eta umore honak inauteriei egindako ekarpena garrantzitsua izan eta delako. Zorionak beraz eta gora Tolosako inauteriak. Bari gara, ja, zer esango dizuet, unkituta. Unkituta ja, somatu dut gainera, batetik ikusi duzu, bihurrituta Juanlu, eta Txepe ere, hortxe ez, bat eta bestea, Juanlu eta Txepe biak alabiak Xabierren jirabueltan esan azuten eta aurten omenaldiaren berri mantzitzaienean, alegia, omenduak beraiek izango zirela esan zitzaieneko garaian, uste zutela honek batipat ere Xabierren izena behartzuela eduki gorenan, ezta? Eta Xabier hortxe dago erdian, eta ni unkituta hitza esataren nintzen, eta hor somatu duenarekin, eta, xume izan den omenaldi horretan, ere unkituta zegoela. Horrein ari dira iragartzen, hemen batzar aretoan bertan alako familia argazkia egingo dutela, noski, hiruak, Kolorekin, Xabierrekin, eta egingo duten argazki hori, Txeperekin.
Eta hor agertuko dira noski, berdin Olatze Peone alkatea, eta orain Kabialaiko korporazioa den hause. Hortxe daukazue irudietan, noski Tolosako udaleko zinegotziez, oraindik ere jarduneko zinegotziez babestuta, badenak korporazioa, jarduneko Tolosako udaleko zinegotziak, eta hiru protagonistak Tolosako 2019 inauterietako kutxunak. Xabierrekin gaur bitzea oraindik ere egiteko tartea izango dugu, berdin baita ere. Kabialaiko korporazioko ordezkariekin, batzuek zergatik egin duten omenaldi hause eta nola bizituko duten orain festa, eta beste bat ere. Hemendik aurrerakoa, nola egingo duten hause, une batetik bestera bizituko duguna. Balkoira badatoz, badaukagu denbora tartetxo bat, baina oraintxe da euren tartea. Oraintxe da Garikano tarrak hemen benetan bihotza pouk taupaka izango duteneko tartea. Aurki baterako dira hor irudietan ondoan ikusten ari zareten arku gaineko balkoi atondo horretara, koloretsu horretara. Eta honen bestean hor ikusiko ditugu une batetik bestera, bada Garikano tarrak. Horrez batera eta esan dizuegu ezta, gaurkoa eta ostegun gizena, berezi izaten baldin bada, Tolosan dagoeneko ere ia nolabaiteko mozorrotze, transformismo zera honetan, egun honetan, dagoeneko ja korporazio hori. Kabialai korporazioaren presentzia izaten da. Une batetik bestera, setean geurekin izango dira gainera, Kabialai korporazioaren izenean, bertako ordezkariak eta haiek, hemen bertan dauzkagun honetan, ikusi, dagoeneko ere ja plaza nola dagoen girotuta, Helene Arandia ere bertan dago hor murgilduta jende artean, bitza ingo ditu gaiekin eta gero korporazioaren berri ere jakingo dugu. Gatozen kalean murgiltzera, ja, hor Helene, zer kontatzen duen batek eta besteak, ja, giroa nola dagoen, festa azteko ordula urden eska asfaltean, Helene. Kaixo, Aitor, behingoz hemen naiz. Ari naiz talde ezberdinik galdezka, baina urteroko kontua, ez du inorkitze egin nahi. Beraz, zuzenean mikroa sartuko dut. Kaixo, neskak? Kaixo. Gain momentuz pentsatzen dut txupinazioa bizitzeko asmoa daukazuela. Minutu gutxi barru izango dira 12ak, baina gaur ze plana daukazue? Kontatu pixka bat. Zezeneta eta guain goizean zehar, txupinazoan ondoren, zein da zuen ohitura? Txarangakin saltatzea. Txarangakin. Txarangakin, eta ze bilbide egiteko ohitura daukazu ezakit? Alezer guztitikan. Eta ze txaranga gustatu zaizu gehiena? Korporazioaren, Kabialaiena, pintxana, ezakit zenekin daukezuen ohitura joateko? Denak. Denak? Alik eta gehienak, ez? Bai. Vale. Eta zuek ere ezakite txistorra jateko, txistorra zaleak zarete edo... Bai. Badaukazu ohitura, ez? Zezenetan ezakit, ohitura daukazu bertara juteko ere bai, eta gero txarangaren igoera edo deitzu zaiona ere, horra ere batzen zarete? Bai. Baina itzen bizkat, ez? Lotxa mateizue? Ondo pasa, bale, neskak? Venga, hor. Eta begira, reakzioa bertan, nola zeukaten reakzioa, aizuzen ere, batzarraretako balkoira jasi delako jendea agertzen tartean, Kabialai korporazioko ordezkariak eta hietako bi dauzkagu geurekin, Itxaso eta Mirian. Korporazioan debutari, pareja, ongi etorri eta zorionak alde horretik, Itxaso. Eskerrik asko. Ze momentu berezia, ez esaten ari zineten, zaudetela kardiakas bezala, ez da horrentxe bertan topean daukazuela bihotza. Oso urduri gaur. Kabialai korporazioa, ze politi izan den ja, Tolosako kutxuna Garikanotarrei ematea, hauek klasiko batzuk dira inauterietan eta ondo baino hobeto merezitako Kabialairen omenaldia jaso dute, ezta? Bai, nik uste gaina Tolosar guztik ezautzen dituela eta, earkin behizitako azuk esan dezun bezala, bai. Itxaso, eta horren zer espero dezu, Kabialai korporazioan ostegun gizena barrutik bizituko dezu, protagonista bezala. Bai, ni dauke kriston gogoa balkoi horta ateratzeko eta lehenengo aldia balkoietikan ikusteko txupinazoa. Esan nien, nik atera nahi dut. Bai, nire berdin balkoia ateratzeko irrikan da bizitzeko. Lehenengo aldiz, alden hobena bizitzeko. Oso desberdina izango da edo zeuentzat inauteria hain barruan dokazten inauteria bizitzeko beste modu bat gehiago, Itxaso? Bai. Nik uste beste modu bat izango dara. Bai. Disfrutatu behar duela, tope. Oida, aldeu nobena. Bitzetan eta emankizun hau jarra izena ari direnei, zer esango diego, Tolosara arrimatzeko, zer bizituko dutela? Etortzeko, ze olako festaik ez da hola beste inon, Barrutik hande bizitzea da,
alden onena, eta... Bai. Etortzeko eta disfrutatzeko. Earki pareja, ostegun gizen on eta bat disfrutatu dezazuela tope. Hor barrutik Kabialai korporazioaren izenean. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko. Eta ikustazue bitartean irudietan plazazarrean jan hor globo txuri horiek nola dantzan dabiltzan. Tolosa hanko globoak dira aurten horrelaz jauki direnak, Tolosako komertzioaren dendarien eskutik ere hor batera eta bestera jaurti direnak eta hor saltsan dabiltzanak. Hanko inauterekin beste behin, noski bat eginda eta hor, sorpresa txiki bat iragarriko ditugu oraintxe bertan. Horren protagonista Oritxo da. Eizatu, harrapatu ezatzu inauteretan Oritxo. Ara, gure Oritxo kalde egin digu Tolosan kotik. Bueltatzea behar dugu. Lagundu mesedez! Oritxo, zu bai bihurri. Aurkitzen baduzu, atera argazkia eta gurekin partekatu haren bila joateko. Laguntzen diguzuen onartean, 100 euroko opari txeke bat sarituko dugu. Hau da, orain kontestutik kanpo ikusi dugun Oritxo, kaleetan barrena, Tolosako kaleetan barrena galduta ikusi dugun hori, inauterietan ere han eta hemen ibiliko da batera eta bestera. Eta hor badaukagu alako keinutxo bat seguntzako. Eta hor bertan dauden guztiok ere izango duzu horretarako aukera. Aurkitu, bilatu noski aurretik, Oritxo Tolosako kaleetan inauterietan. Atera argazki bat eta saretara igo ezazue traola hashtag horrekin, Tolosako inauteriak. Derrigor, jarri ezazue hori, hashtag hori erabiliz argazkia igo sareetara eta zozketa batean parte hartuko dute hor saltsan zabiltzaten guztiok eta bat ere Oritxo harrapatzen duten guztiok. Zozketa horretan 100 euroko diru balioa duen erosketa txekea Tolosako dendetan, Tolosa hanko dendetan zeuen kontsumizioa edo erosketak egin ahal izanen ditazuen. Atzo oparia, zer eta esan dakoa, Oritxo aurkitu ezkero. Hor, oraintxe Oritxo aurkitzen elitzateke errezta izango, ikusi duzulako plaza bete-betean nola dagoen, Elene Arandia, atzera berriz ere, gatozen hor barruan sartzera, txunamiragoaz, Tolosako plaza Txupinazoaren eta Pregoiaren zai dagoen honetan. Hortxe globuak dantzan batera eta bestera, eta plaza zarra ja girotuta, orain bai, Elene Arandia, ez da horreza izan behar, hor jendartean egon eta saltxatik zer ateratzea. Epsi, Elene, esaiguzu? Haupa Aitor, hementxe nago, jendarte guztian, hementxe daukat Kikezea, dala Kabialai txarangako zuzendaria, eta nik bai galdetu nahiko nioke, ea ze repertorio jotzen dezuen gaurko egunean. Lehenengoa Sasiko Ipatxu, oi argi dago, eta gero beste 2-3 pieza jotzen dituz. Hemen hasten gara beti Sasiko Ipatxu da, edo ostegun gitzen ditzezaion bezala, gero iten dugu gure elkartekoa Kabialai, eta gero denboa ematen bali dugu, zinegotzik eta gestiendaren bitartez, izaten da bestea, inkansables abestia. Eta gero ja ateratzen geha kale jira egiten, berriz ostegun gitzeneko abestiarekin. Beraz, improvisazioa sartzen da horrez? Geho kale korreo aiatzen geranen, iten dugu bat besten atzetiken abestik, berdina ez jotzeko beti, bat beten atzetiken iten dugu plaza berria aiatu arte. Orain ibilbidea badakit, beraz, beraien lehenengo 2-4 piezak entzungo ditut, eta saiatuko naiz gero, beraiekin kale jiran sartzen. Eskerrik asko, Kike. Ze ona, Kike Zea, gaur eta dagoen beste protagonista handietako bat, oraitxe txaranga giratuko duelako, zuzenduko duelako. Entzun duzue, Sasiko Ipatxu, segidan Kabi, eta ondoren, eta denborak ematen baldin badu baita ere, inauterietako piezak. Hor, oiuek ere entzuten ari gara, plaza zarra hasi da orain pixanaka gora etortzen, han ondoan dagoen balkoi horretara, ja agertzen ari direlako pregoia egingo duten Kabialaiko ordezkariak. Ez denak, oraindik ere ez denak, saio hau gaur, hasiera xamarratik jarraitzen ari zaretenak ikusi duzuen lehen, nola Kabialaiko egoitzako plaza berriko horretatik nola atera diren oso pertsonaia berezi batzuk gaurko pregoi hori hemen balkoitik egingo duten pertsonaia berezi batzuk. Euskara hitzetik hortzera hartuta, euskara mintzagai dutela, aterako zaizkigu une batetik bestera, errege magoak
eta Olentzero, balkoira, eta jende horrek gaur gozatu bakarrik ez, parre lepo egin behar du, inauterien, Tolosako inauterien aurreko pregoiarekin. Une batetik bestera beraz, hortxe agertzen ari diren protagonisten pregoia entzungo dugu. Eta gero segidan etorriko da, Gariken Otarren eskutik, txupinazoa, eguerdian 12etan, otsailaren 28. honetan, 2019an, Tolosako inauteria guztiz erabat piztu dadin, eta gaur, ostegunetik, eta hemendik eta astea luzatu, ez datorren asteko astea hartitara bitartean, festan nagusi izan dadin, eta bati bat, anabas hori, eta mozorroak, eta bati bat ere alaitasuna, elkarbizitza hori guztia hemen protagonista izan dadin, Tolosako kaleetan. Apuratzen ari direnez, horre ikusten ari gara, pusean duzanaka bai nolaia Suziria bera ere preste jartzen ari diren balkoian, eta apenas, ezer, 5 minutu eskiase falta diren honetan, orain bai, jaune batetik besterakoa izango da, hor balkoian protagonistak azaltzea eta beren pregoia egitea. Helene artean ere oraintxe saltxan saruta lehen kiketearekin ikusi dugu. Helene Arandiare oraindik hor, burbur horretanean noiz lertuko den zai, Helene? Bai, Aitor, azken berri badaukat. Bota. Ez daki usteet inor, baina kontua da aurten ostegun gizteneko konpartxaren azken urtea izango dela. Bertan dago ostegun gizteneko pertsonaia, han goikaldean, eta hori txori txiki batek esan dit, beraz, esan behar nizuen. Ui, interesgarria, ona. Bueno, pregoia, ja aurre irakatzen ari gara, entzun dezagon. Gure euskararen erabilpena, toki batzutan zalantzan jarri zuten eta. Beraien esfortu hau eginak gero, espero dute datorren urtean, eguartan, Euskal Herriko herrietan berriro lanean aritzea. Orain, bakoitzak kontatuko dizkigu izan dituen esperientzia. Beto, ¡Gracias, Rosa! ¡Fernando! ¡Azeitu mila eredeak! ¡Inapenetakoak! ¡Zure! ¡Gora inapenea! ¡Euskara bizini! ¡Gabon handoain! Zemus! Hona polan zabe! Danantzako ikatza ekarri horrek, Honek edo atzo dauka. Eo!
Ostegun gizena, kikezea, hor ikusten duzu agintari, hor ikusten duzu jendea, eta bor, orantxe bai dagoela giroa, emozioa. Politia, unkigarria izan da, askarra ere bai, dena esango dugu, bihurri ere bai, ganberroa, tokatzen zaien inetik, txupinaz hori eta pregoi hori, bueno, zer esanik ez, kabia laiko erregen nolabiteko itxaspertua, eta berezik, nola hor, baltaxar ere, jendeari zuzendu zaion, eta, bueno, une batetik bestera unkigar esaten nintzena, garikanotarrak horre ikustea. Bueno, guazen berriz ere, kabia laikoek beren musikara ekarriko dutelako oraintxe plaza. Hau da, bigarren pieza gaur, kabia lai, hasi da, Tolosako inauteria. Bueno,
bete-betean, oraintxe ari garenean festa, bete-betean hor ikusten ari zerten udal eraikinaren barruan, pleno batzarra aretoan. Niretzat gaurko momenturik berexinetako bat izango da. Kabitzen baldin badira, kabitxu, Hemen dazkagulako dagoeneko Tolosako 2019 kutxunak. Eta horretarako ja, presto dauzkago, berdin nire ondotik ondora, Txepe, erdian Xavier Garikano, eta ez dakit Juanlo Junior, esango dugu gaur edo. Ikusten dituzue. Ea entzuten hauten, hori izango da orain beste bat, emakizune honetarako. Xavier, Txepe, Juanlo, zorionak. Eskerrik asko, eskerrik asko. Xavier, erdiak akaso entzun dizkizuego, baina nago ni unkituta zeundetelako ere beste erdiak oraindik ere esateko utzi dituzuela balkoian, ze berezia zebontzat inauterietako mezua pregoia egitea. Esan da zeneukan, ondo baldimanago, bezperan ikusiko dut mozorrotuko ote garen edo ez. Baita konpitu ere. Atzo mantziaten alta, klinika. Ara? Bisto buenoa. Eta bain inauteri guztietako seguru baukazula. Bai. Eunoitako bai. Kaxotu arte bai. Eta hile arte ere bai. Udaletxeko aretoan eta balkoira atera eta pregoia zeuek egitea, Xavier. Bai. Ze sentitzen da? Posa ikera, ja? Espairik gabe. Juanlo Junior, ez da Garikano Junior esango dizut, gaur erabaten manda egontzara. Zer sentitzen da? Zer sentitzen da baina gehiago eta zeuek aldarri bat bazen ekaten. Emozio handia eta, bueno, askinean tokatu da, nik beti zaten nuen Osabari tokatuko zaio noizbait eta toma, aurten. Urduri Osabari biligia eta horrek emozioak eta moitu digu gorputza guztia, baina hemen gaude, jazta, eta ospatzen. Juanlu, euskeratik eta euskaraz, beti inauteria. Hoi da, hola indeu beti, eta saiatuko gea, hortan. Venga ba, eskerrik asko. Txepe, urte batzu joan dira, eta etorreko dira oraindik ere zeuek beti hortxe. Lastima jundiala, hain azkar gainea, bai mote, berriro etorri baliake. Bueno, eta esaten ari gara ez, zeu ere hemen, berekin, Garikanotarrekin ere horrela batekin da, eta azken batean zerbait berezia badago hemen, tradizio bat, usadio bat ez dakit nola ditu, baina... Bueno, ez dakit usadioa, berezitasuna ez dakit zer dan. Guru taldea oso ondo konpontzen ginean, eta ondo konpontzen den gauza jarraitu egiten du. Konforme. Hoi, historia egin dago. Eta bestela, gu beti izan dugu helburua, guk ondo pasa eta beste ondo pasa arazi. Oso, na. Eta euskeraz. Eta Behon deizuela. Izbatian, ez da gizertaren joko, aurtengorik aurreratzerik bat daukaz, aurten zer? Igande arte iritsi, esaten du, Juanluk. Igande arte iritsi. Eta horri ikusiko dugu. Bueno, ondo hasi ostegun gizenarekin aurtengo inauteria, berezia, zentzatu hain berezia izaten ari den inauteri horixe. Eskerrik asko, bihotzez, Xavier. Eskerrik asko. Eta gogoratu nahiko dezue, bat baina gehiagotaz, seguruenik, gogoratu nahiko dezuela bat baina gehiagotaz, zeuekin beti ere festa honetan parte izan direnak. Bai. Etxekoak. Izan zirenak eta hemen gaudelako, gora inauteriak. Gora ba, inauteriak. Eskerrik asko hirukote eta gora inauteriak izateko moduan, segurunenik, Elena Arandia eta konpainia, kalean, Plaza Zaharra honendik ere ikusten duzu, girotuta dagoela, ari dira, Kabialai korporazioak ez, txarangakoak ere hau guztia girotzen, eta orain ja behin protagonistak ere jasten zaizkienean, Tolosako kaletan barrena abiatuko dira, denak eta horrez da faltako, noski, ostegun gizeneko, simboloetako bat eta goeneko ere, Txerria, Helene. Kontatu ikuzu beraz hor, alden neurria mintzat, kale giroan zer daukazun, bueno ez, niari naiz, aldala horrera bide ematen, baina ez orain tarte aukera bondigirik ez daukagu. Emakizun honetan, eskertza adierazi, bati bat ere hau guzti hau posible egiten duten entitateei, sinadurei eta hor noski erakundea azpimarratu behar dugu azteko eta behin Tolosako udala. Harekin batera, hau posible egiten dute noski Tolosako komertzioak, Tolosa Anko, eta Tolosako bi komertzio berezi hauek batuz gainera, Etxebeste Hortze Klinika eta Goia Arakintza. Esker ona noski, baita ere agertu, hemen Renault kontzesionarioa ere baden idazkarri eta EITB.eus bezala. Hau emakizun hau posible egiten duen, teknika lorrean posible egiten duen Arkon Media enpresari. Hauen guztien izenean, harikatza izkizue gaurko emakizun hau helarazten Tolosako inauteriak.eus, tolosa.eus, edo eta EITB.eus.
webguneen bitartez, eta noski hau gero beti hiltzatuta hor geratuko zaigu, eta nahi orduko eta nahi adina ikusteko moduan ere bai YouTube kanalen bidez. Hauxe daukazuelako, irudian daukazuen hauxe daukazuelako, bidena barra esan da, eta errepikan arituta, hemendik aurrerakoan, gaur hasi ostegun gizen, bihar ostiral mehe, zaldunita bezpera edo larunbata, zaldunita edo inauteri eguna igandez, astelenita eta astea hartitan. Wow! Soka luzea, ez da? Festan luzea izango delako eta bete-beteko izango delako. Gaurtik hasi eta datorren astea artera bitarte. Batek edo bestek asteazken ere gehituko du, Austerre eguna, martxoaren 6. Baina ordura bitarte hemen festa bete-betekoa izango delako. Eta arigatzizkizue aurrela kontatzen. Kutxunak atzera berriz ere orain kalera aurki jaitsiko dira. Aitortuko dizut oraindik ez direla jaitsi, baina hor bai, ikustatzue, plazan dagoeneko ostegun gezeneko ikurren nagusietako bat. Txo horretatik gutxi daukana. Eta horren egile nagusiak ere hor plazan bertan bilduta daudela. Plaza Zaharra, orain gutxi arte alako tsunami moduko bat izan dena, lehertu da, Kabialeko korporazioa eta txaranga dagoeneko hor kaletan barna joan dira, batzuk ezker letxukalera, beste batzuk ere jarraituko dute kale nagusian behera, eta azken batean txarangen aritik, txarangen doinuari seika dantzan saltoka gaur egun guztia izango da. Horren testigantza baita ere Elene Arandiak, ez dakit orain ja nola eta zer kontatzeko moduan daukagu, baina egin altxo bat egin dezagon Elene Arandiak, konta iguzu? Izerdi batxetan kalean gora eta bera. Baina, topatu ditut kabialaiekoak oso azkar joan baitira. Hemen daukat itxaso, aurten zinegotzi nesketako emakumeetako bat da, korporazioan barron, eta ez dakit zer modu zaizan bizitzen inauteritako momentu hauek barrotik. Lehenengo aldia da ateratzen naizela eta egia esan, azazina. Espero ez urte gehietan ateatzea, mundiala, oso ondo. Ideia zer da, aurtengo ideia hau bizkatu ohitura bilakatzea datorren urtei begira? Nerea? Bueno, emakumeak korporazioan sartzearen... Gauza da, normalen neska oso gutxi ateratzen diela eta hoi bultzatu nahi genuen, eta berez 4 atera berginan, 3 atea gea, baina goraka. Beraz, urrengo urtera begira, bizkat deialdia, emakumei luztatuta. Atera nahi dunak, lasai esateko, hemen denantzako da lekua. Itxaso, guainzuk egin marko duzu bizkat lasterka kalean bera, korporazioa harrapatzeko, eskerrik asko. Ze polita, ze ederra, orantxe hortxe Berdura Plaza inguru horretan bertan ere ginduan, nola dagoen, horreo kalean, hortik ere kale nagusire ere joango da, azken batean Tolosa horretxe festa bete-betean murgilduta. Agurtu horretik azken ohar pare bat, bat, gogoratu, hemen jarri dizugun amu hori aurtengo festak bizitzeko hashtag edo traola Tolosako inauteriak erabiliz, bilatu ezazue inauteri egunetan horitxo. Tolosa Ankoren opari horia, eta behin hori aurkitzen baldin baduzue, atera iazue argazki bat eta aipatu Tolosako inauteriak hashtaga erabiliz, hor ikusten ari zareten bezala txioetan, bada nahi izatera, eskegi ezazue eta parte hartuko zuen zozketa batean, non 100 euroko diru balioa duen txekia erabilial izango zuen Tolosako bendetan, Tolosako komertzioetan. Hemendik aurrerakoan, dena txio dantza izango da, hor ikusten ari gara bateko eta besteko batzuen eta besten ekarpenak, kanpoan zaudeten egatzera berrizera agurrik beroena, hause da orain bizitzen ari garena, ikustagun beste behin, hor giroa nola dagoen, kaleetan nola dagoen, Korreo kalea, Berdura Plaza inguru horretan genukan, orantxe bertan Kabialaiko txaranga. Goazen aruntza! Hortxe jakikeze eta konpainia Kabiala itxaranga ere ikusten ari gara, eta dagoeneko ja Plaza Zaharraren irudia berrez, hauxe da, udaletxepeko irudia hauxe da, dagoeneko batzuk batera eta bestera zabaldu direneko honetan. Besterik ez, hau kontatu nahi genizuen, Elene Arandia ere hortxe txarangarekin eta dantzan badabil jakin,
eta honen bestean, hause, geuk ere helarazi nahi genizuena. Elene Arandia ere agurtzeko orentxe baliatuko dugu unea, Elene berriz ere, eta hor kalean orentxe ikusi zaitugu, txarangarekin gozatzen, ez da, Elene? Aitor, entzute diazu? Bai, entzute zaitugu. Vale. Bueno, sasiko ipatxutik Dianara egin dugu salto, eta nik plana dagoeneko bai ezatuta daukat, beraz, hemen gelituko naiz, musikaz gozatzen, eta besterik ez, zuek ere ondo pasa, eta disfrutatu eta gozatu bestego gizten eguna. Haupa Elene Arandia lana, eta plana dagoeneko badaukazu, eta geuk ere beste horren beste. Gora Tolosako inauteriak, 2019koak gaur abiatu dira, goratu. Tolosako inauteriak kutxuna, Garikano tarrak, haiek ere igandean sorpresarik izango dutela, bereziki zoriondu nahi baldin badituzue, gerturaztu zaitezte, haiek igandean kaleetan jarriko duten konpartsa aurretara. Eta bestelakoan badakizute. Ondo pasatu gabe Tolosako inauterietan. Agurtar hemen Tolosatik, bagoaz, festara bete-betan geu ere.